Aiur, oso ondo. Arkaitz. Arkaitz, zenbat urte dituk Arkaitz? 9. Erra, bederatzi. Egia alda asko aspertzen zarela eskola. Ez. Batzutan pixkot aspertuko zaigu Aiur. Eskolan nota onak ateratzen aldituk. Bai, Nota ona zenbat da? 7-tik. Osongi, nioituta neok 7-tik beti ateatzea. Ze ikasgaia kenduko zenuke eskolatik? Inglesa. Nahi bazo saiatuko ga, urrungurten ingelesa kentzea. Naparrako gobernura deitu bar dit. Ongi duitzen zait? Bai. Eunon, Naparrako gobernua. Is possible remove the English to school, ingo izueta? Zuk esan, kentzeko mesedez. Kentzeko mesedez. One moment, esaten du kentzeko esan behar didazula 11 ingelesez. 11. 11, esan du. Oso ongi, Hispaniko ligako kamiseta guztiak hemen daude. Orduan nik ea ateatzen dudan, zuk ze futbol taldean jokatu nahi duzu, bai? Ez esan bezue. Osasunan gustatuko litzaizuke jokatzera. Bai, nire Osasunakoa naiz, bota bosteko di, artista! El 11 de Osasuna, valiente luchador, Osasuna! Aupa, que tú sabes triunfar. Zein gustatuko litzaizuke Osasunako entrenatzaile berri izatea? Berrizkiago arrasate tortzera. Irekinok eta irekinok. Jagoa! Zer da gehiena gustatzen zaizuna jatea? Txule eta batatak. Jos, irekinok gozakore. Eta ondon, erateko zer? Jardoa. Banakin, emazak berritikan. Noizbait, baineran, bota luzorela. Pusker txiki bat, eta botatzerakon burbuinak ateratzen dira. Mentalismon bidez, jakiten dut, pertsona batek zer izan nahi duen handitan. Ire begitara begiratuta, motorrakin zer bete? Motokin? Nik dut bat kristona. Mobilet kanpera. 59 zentimetro kubiko. Horrek baititzen dit. Kriston dira dit. Batzutan gustuko ez duzun arropa jazten alduzu. Bai. Adibidez zer ez zaizu gustatzen jaztea. Bakerok ez. Bakerok ez. Eta esan aldizu amatxori ama, bakerok ez. Baina alere jarri behar. Bai. Ana, batzutan kaitzeitzea jo gustatzen, bakero, bale? Inoiz gordeta egon nahiaiz. Atxak edo amasa, venga Aiur, oera! Eta hi gordeta motok ikusten. Igual, telebista ikusten pixka gordeta bai. Eskutatik hartu dezazu, solizu dakizun bezala. Aiur, Aiur, zurekin gani.